Espetxetako langileak greban dira Frantzia guztian. Lan geldialdia egingo dute egun osoan, baita Baionako presondegian ere. Hain zuzen ere, lan baldintza hobeak eskatzen dituzte, eta Baionakoaren kasuan gehiegizko edukiera berehala kudeatzea ere. Alegia, preso gehiegi daudela presondegian salatzen dute bertako langileek. Añez Lazal irakaslea erailtzuen ikaslea. Joan den astean epaitu zuten Paueko adingabeen auzitegian. Ostirali jontzean jakin genuen epaia, 15 urteko kartzela zigorra jaso du gazteak. Frank Dolosor lankidearen eskutik jasoko ditugu prozesu horren xehetasun guztiak. Horretaz gain, asteburu honetan Lapurdiko hiriburua Xingar ferian murgildu da. 4 eguneko besta handia izan da Baionan, txoko ugaritatik etorretako jendea hurbildu da Baionara. Arratsalde on deizuela guztioi eta gaurko saioan ere, Baigorrira egingo dugu salto, hain zuzen ere, Ipar Euskal Herrian hainbat ekitaldi kultural izan ditugu asteburu honetan, eta hoietako bat atzo Baigorrin Nafarroaren eguna ospatu zuten. Basaizea elkarteak antolatzen du, 1969tik, eta jada euskal kulturaren simbolo bilakatu den festa bat da. Guzti honekin, ekin diezaiegun, apirilaren 27ko iparraldearen orenari. Frantziako estatu osoan bezala, Baionako presondegiko zaindariek ere protesta eguna dute astelen honetan lan baldintza txarrak salatzeko. Arazo handiena preso gehiegi dagoela, 160 gaurko egunean, 65 toki bertzerik ez direlarik. Batzuetan, 3 edo 4 preso daude, 9 metro karratuko ziega batean, dutxarik gabe, zaindarientzat lanzama handiegia eta segurtasun falta. Le problème sur la petite maison d'arrêt de Bayonne, comme dans beaucoup de structures. Presoen 3 laurdenek behin betiko zigorrak dituztenez egiazki, bertzen orabait eraman behar lituzkete, baina ez da gertatzen eta presondegi zaharkitu honetan egoten dira. Duela guti preso batek bere buruaz bertze egin zuen Baionan. Preso batzuek harta berezirik ez dute, naiz eta arazo psikiatrikoak pairatzen dituzten, zaindariek ez dute formakuntzarik jende horietaz arduratzeko. Liskarrek eta zikintasunak ez dute eguneroko bizia laguntzen, zaindariek hemen lan egiten dute 12 orenez segidan, Frantzia osoan urtean 5.000 eraso pairatzen dituzte zaindari hauek. Amabortz urteko presondegi zigorra eman diote 2023an Donibane Loizunen Akinoko Santo Tomas Liceoan Añez Lazal erakaslea labankada ziltzuen ikasleari. Orduan 6 urte zituen orain 19. Je suis apaisé depuis déjà un certain temps. Lasai dagoela dio eta orain aintzinatu behar dela errespetuarekin emazte zoragarri baten biziaren prezioa zoinden argi da orain, akusatuaren gandik zintzotasun gehiago espero zuen egiazko azalpena, dioenez gazteak ere noizbait bigarren aukera merezi izanen du. L'altération a été retenue, je pense que c'était important. Epaian kontuan hartu dute alterazioa, hilketaren momentuan gaztea ezela arras bere ekintzen jabe, alterazioaz mintzatzea ontsa da bokaten ustez, zigortuaren burasuentzat, eta beren hitzetan horrek ez du arazorik bat ere sortzen bere bezeroarentzat. Elle n'entend y apporter aucun commentaire, elle pense à Agnès. 15 urteko zigorraren berri izan eta biktimaren familiak, burasuek aizpek ez dute deus adierazi edo gehitu nahi izan, gogoan dituzte Agnès bertze biktimak eta ikasleak. J'annonce avec sérénité ce soir que nous venons de vivre l'épilogue de ce procès. Il n'y aura pas d'appel. Bazterrak inarrosi dituen afera bukatu da, elegiterik errekurtsorik ez baita aurkeztuko, familiek lasaitasuna behar dute orain. Akusatuaren defentsak begionez ikusten du epaile gehienek alterazioa kontuan hartu dutela. Añez Lazal erakaslearen hilketak Samin biziki handia eragin die, Donibane Loizune, Hendaia, Hondarribia eta Irungo familia askori. Biktimaren zenbait lankide Paueko auzitegian egon dira, familia sustengatzeko eta epaia entzuteko,
Xingola ferdeak jantzi zituzten eskolan dagoen bortizkeriaren kontra direla erakusteko. Usaiaz kanpoko afera, ikasle batek bere erakaslea hiltzea eskolan berean, usaiaz kanpoko erreakzioak hemen bezala ehorzketa egunean alargunak omenaldi hau eskainiziolarik Añez Lazaleri, eta usaiaz kanpoko auzia hitzaldi biziki indartsuekin. Nous avançons sans haine. Nous avons de la compassion pour la famille de l'accusé. Añez Lazalzenaren familiak aintzina egiten du errarik gabe konpasioa sentitzen du ere ustezko hiltzailearen burasuen aintzinean, orain arte bere alarguna bakarrik mintzatu zen publikoki ez burasuak edo aizpak. Nous pensons à toutes les victimes de ce drame, les amis d'Agnès, ses collègues, les élèves, toute la communauté éducative et bien au-delà. Eskerrak sostengua ematen dietenei bertzeak bertzen Donibane Luitzuneko Akinoko Santo Tomas eskolako ikasle eta arduradunei urte zailak, aste dorpea, bizi diskretua nahi dute. Adore bereziarekin gogoeta egiten dutela ere, nolako jendartea eraiki nahi dugun gure ondorengoentzat. Et s'il fallait retenir une leçon de cette épouvantable affaire, ce serait sans doute de porter une attention particulière à la prise en charge des adolescents souffrants en matière de psychiatrie. Bakotsak bere gogoetak egin ditzakela argi dago, gazteak pairatzen dituzten arazo psikiatrikoak hobeki kontuan hartzea eta behar den bezala hartatzea, lehen urratsa izan liteke, hau bezalako bortizkeria eta hilketak gerta ez daitezen. Jendetza ebili da Baionan, Xingar azokaren kari. 563. edizioa, asteburu osoko ospakizuna. Azken urteetan, arrosa kolorea gailendu da batik bat kanpotik datozenen artean. Musika, animazioak eta giro ona Lapurdiko hiriburuan. Jende hainitz gehiegi batzurentzat, beste egitera soilik datozenak batetik, azokara hurbildu eta ekoizlekin hitz egiten dutenak bestetik. Festa zaharronen ohitura atxikiz. Aurten proposamen berriak ere egin dira jokoak kasu, jendea ekoizleen karpara hurbiltzeko xedez. Nafarroaren eguna beste behin Baigorrin eta denetariko jarduerak antolatu ditu Basaize elkarteak. 1979tik egiten den eta euskal kulturaren simbolo bilakatu den besta. Ezinbestekoa nik ez dut konparatuko Egi Urrats eta Korrika bezalako ekimena handiei, baina ustut bere mailan betetzen duela funtzio hori. Kolektiboa batzeko funtzio hori, eta biskat euskaldunok atxar dezagun. Gu horiek heldu dira Larresorotik eta nik Jatsutik. Baina alere erdi basen afartarak direnez, ezin ginuen utxegi Nafarroaren eguna egun. Girona bada, eta gainera denak ezautzen gira, eta betzuntxan basatzen dugu. Hemengo jendea bada ezagutzen dituko hainiz jende, eta egungo oso bat pasteko bikain. Aurten, estatu zapaltzaileen aitzinean, herri erresistentzia lelopean antolatu du Basaizeak eguna. Mezu horrekin nahi izan dugu kulturaldia egin eta berriz ere indarrak batu. Gaur egun eskolegi mailan eta mundu mailan gertatzen diren eskuindar mugimendu edo fasismo mugimendu edo mugimendu zapaltzaile guzi horien aintzinean berriz ere indarrak pizteko elkarren artean elkartasuna berriz sortzeko eta aintzina segitzeko. Ez da soilik egun bateko besta, kulturaldiak ere garrantzi handia baitu. Falta da Paskal Grigorieren sak proiektuaren aurkezpena edo nolabait egiteko. Bakarka eginen du aldiuntan Alfaroinean helduen ortzegunean. Eta horrekin behesten dugu aurtengo sesio, fase eta kulturaldi hau. Antzerki emanaldi, liburu aurkezpen eta atzo gauean egin dugun musikaldia ere biziki aberatsa izan da, jendea hurbildu da, belaunaldi ezberdinekin eta beraz, jendea hunkitzen du proposamen guzti horrek eta jendea mugitzen da. Hiru gunetan banatu da ospakizuna Gaineko plaza, Haurren eta Familien Xokoa eta Behereko plaza.
Besta eta lan. Niz Zuraidetik heldu niz, eta gaur eguna pasten dugu goizetik, eta txalen bat dugu txanda bat hemen laguntzeko. Hemen lanian nahi gira, ikastolan, eta beste baigo giakak lanian izan behar gira alere. Aurten ono gehiago inditugu eta amak jontako dena saldia ziren. Gaiteroak ere protagonista Nafarroaren egunean. Nafarroaren eguna beti lotzea izan da gaitarekin lotura handia ukandu eta pixka bat horren inguruan ere lotu da. Hori jarauta txaranga da eta ez aspaldiko ezagunak ditut. Baigorri jendez lepo beste behin, Irisarri eta Goitzeko dantza taldeak, Larraingo dantza eta jauziak, ziganteak, makilariak eta dantzariak besteak beste. Bertsolariak, ikuskizunak, aurrentzako ekintzak, bazkaria eta kontzertuek ondo dute egitaraua. Eta Nafarroaren eguneko irudi eder hauekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte.